Jose Mari, arratsaldeon. Bai. Zer moduz? Ondo. Ondo? Ondo zen. Ondo eta ondo zen? Bai. Hobetzen urtekin? Eta hildakoan ja, hobeto ezin. Ondo na, orduntxe? Onena. Bai? Turia gala. Eriotzai bildurrik esaldi oso? Eriotzai bildurra, eriotza hemen dago barruan, hau danian. Cuando nace la vida, nace la muerte. Hementxe ez da? Hementxe da, osea? Geu. Infernoa, gu geu? Geu gea, mi muerte soy yo, mi vida soy yo, mi muerte soy yo. Ez da besteik? Jose Mari, hona ekarri gaitu zure liburuak, banko hortan iserita liburu ikusi aldeo? Bai, a ber, horze, pasen horre. Hemen dago liburua. Liburua. Rio Gorabera. Hemen, Rio Gorabera izena du, hemen okorrezpanago, ematezu egurra, gaur egungo gizartiai, diruai, elizai, eta... Zer izan da pixkat liburu honen helburua, objetiboa? Objetiboa, pasar el tiempo. Sacar lo que hay dentro. Hoi kakaitxe moure igual da, igual. Hemen esatez duzun gauzen artean, bat da, gaur eguneko jainko bakarra diru dala esatez. Dago, eta dirua. Eliziana, dirua. Eliza ere dirua esatezu? Elizanen jangoikua, dirua. Jangoikua ez dago, como ser, ente o lo que sea, hori ez dago. Baina inventua dek, jangoikua, Dios, D-I-O-S. Hor dago Dios, hostian ez dago, jangoikoi. Haren ingurun, zehateatzeko, ez da? Haren kuentu egin, politikoak o militarra, te matamos. Si no haces esto, te liquidamos. Si no obedeces, te liquidan. Baina Elizan jaukak dicen una cosa que no se puede demostrar. Zer gauz? La muerte. Lo que hay en la muerte no se puede demostrar. Gero alegia, eriotza eta gero zer. Horren kontura, inizitxuet, demazak inizitxuet. Eta kristo negozioa. Eta akau, zema jende akau. Juntatzen dek, militarrak eta iresia, kasi nada. Hemen ustez beste bat ekarri, zula saldu nahi duna olako bat, ez da? Poltza hortan? Bai, hor da. Hori zein da? Hori esango ju dala mamorro txinparta, jazta. Aterako aldeu? Bai. Nahi bak ratziat, horre, ontxe gainea, hori ez dago aixeiken da. Mamorro txinparta, bera, euskiliare harra atera da? Bai, da, hori gainea aixeik ez dago eta... Honek, esan diazu, beak esan dizula atei nahi zula, ez da? Bai, esan diat, ja. Oie, neuken nahi joa eta diozen ikustea. Bai. Zatu nahi joa motzilan, Gijonen, bajau inzua, Gijonen bajau, da, vamos a bajar en Gijón. Jun ginua zen zehara, plazadaren... Jun ginua zen bilok? Bizio. Itzein itale jozu honi? Ba, keba. Baina hoxe bakarri bileko. Ontxe txegurat, ontxe. Da, jun ginua zen, parte vieja, handau plazada, plazan zauazen, maixa, taberna onduan, zauazen maixa batzuek. Ez dagoen jende gitxi, da, zauazen hiru lau maixa libreta, para sentar aquí a comer. Eta hojarri zen hor? Eta parien hori da pina joan. Etorri zuen gazte bat. Eta? Eta beak izin zuen. ¿Qué, pa dos? Sí, pa dos. Ese también. Jode. Eta hona iretzi, eta pillontako txun baterako? Beak, platera, kutsara, dana ipini joan. Kastia zuan. Zarraba zuan, eman gozea, toma por culo la calavera, el sombrero, y tú, toma por culo de aquí. Baina jana pillontzako atealtzon? Jana ez, baina platera bai. Platera bai. Mamorro txinparta, gizartearen gehiengoak, xelebre eta lako goitik berako kalifikatzaileekin etiketatzen dituenetakoa. Eta ni kategorian konpontzen, mamorro txinpartaren gisakoekin. Jose Mari, liburu hortan kantak eba daude. Bai. Eta liburu erderaz da, baina euskera ze bai, ez da? Bai, kantaketa batzu, bi hiru kantaketa euskeraz. Baina hori Parisea joan nintzen hori ez da. Eta hori nola da kanta hori? Behin Parisera joan nintzen con el carro y burro. Haciendo los caminos mendietatikan, batzuetan goitzigan, bestian albotikan. Frontera pasatzeko guardiak esan ziren. El burro necesita su pasaportía, correspondiente firma y fotografía. Orduan esan nion, él es menor de edad. Y como hijos no tengo, a él le adopté, y así los dos pasamos con mi pasaporte. Horrela gabiltza la reacción del burro. Atzeko hanka batekin patada le metió, y hasta Madrid volando al guardia le mandó.
Gero esaten. Orain amaitzeko esango dizuet. Orain amaitzeko esango dizuet. Egia esateko gezurretan nabil. Egia gezurripe alperrikan dabil. Epa! Aber, azkeneko hori berriz? Hor arrazoi handi bota dituzu, Bai. Aber, nola zan? Orain amaitzeko esango dizuet. Egia esateko gezurretan nabil. Egia gezurripe alperrikan dabil. Egia gezurripe alperrikan dabil. Bueno, gezurra, orduan? Kuadrau ikusteko behiak borobil. Ezerrez jakitzeko haikezer muiabil. Bizitza gogotzeko ez alda hogeil. Pregunta, acaba con pregunta. Nola, bizitza nola zan? Bizitza gogortzeko ez alda hogeil. Zer dira, zu jarretako pertso gore? Bai, dana. Zu botika ikertzen lezu? Ni honitzuen berta 7 urte sarre hartu be. Aspirina batez. Honekin hartu bihar. Ongua, onfezio hartu zinun, ez da? Eta hori berrez urtean sarre hartu be. Aspirina batez. Nik izu eta ez. Joder, eske... Ondo jaten badek, ez da medikamentu bihar. Txarki gezi jaten badek, burua zikindu eta odola zikindu. Jan zeitezu, araki jataula o belarra eta berdura eta gehiago, barazki jataula. Nik berrota bost urtean, etxo eta okala ikan. Ez, Eta gero... Eta belar jalia zea, ez da? Bai, gero ekin etxuan dana gehatzen, dana kentzen. Tol derriba da animal. Dana kentzen. Da ez esne, da ez zerrez. Bakarrikan, arrain pizkat, ito egitzio. Da guztian dana lurrekua. Dana lurrekua, Bai, lentejako... Eta osasun ezemu sentitzea. Bai. Ondo? Sentiu ez, bakuntza. Bai, Bore, sentiu ez. Claro, ondo jaten maek, ondo biziko, bai? Itxaspeko bazerretara izan zian. Felizidadia esate barek, zoriona. Felizidadia. Danak horren atzetik abiltzak, eta inok ez du bilatzen. Bilatzuen bakarrak gutxina dakeenak, horiesek. Bai, ba. Esan zian, bazerretarak, harek. Ja. Zerbait bazekin harrek. Baina felizia ezin da ibilo kampuan, barruan, Hori... claro, baina jendea itxutu, bete, basuriakin, eurak esarrez. Zu zorion txudaltzea. Hombre, a ver, jode, Bai, es que zorion txu ez bizitzeko, kanpo santo nobe. Bai. Oinase baten bizitzeko, ez bizitzeko bia. Gizki bizitzeko, esate, jode, qué mal vivo da. Es que vives mal. Pues si vives mal, tienes abierto el cementerio. Nei Egiptoko zea hori ikiragarri zuen zein. Bueno, venga, ba, ingo berrez. Abesti hori, Bestetik hasi, baina bukaera, eta gaina, zeakin, esan nahiakin, gauza sakonak esatia hor. Bueno. Behin batian Egipto nola zen? Behin batean, Egipto aldean, lo hartu nuan kalean. Handikan ere, milaka urtera, esnatu nintzen mendian. Aitzartean, loretxo baten, kontzientzian barruan. Handikan ere, pasau nintzen, orain hemen kantaketan. Beste batean, indialdera, pozez beteta joan nintzen. Gogortasunez, dapakeak inan betetzeko esperantzan. Jende artetik ez nuan erten, da zarataz bete nintzen. Orain faltadet, jangoikoakin tope egitea infernuan. Bien, Josebari. Oia falta rua dia. Bien, mamorro. Aizu, eman moztekua. Postekua eta betikua. Betikua. Eskarrik asko, gukin otatik. Euri, bisoi. Hautek bizi modua, batzuek egisakin gezurra indartzen, besteak alegin guztiak egiten egisa zapaltzen. Horra mamorro txinpartaren gogoetak. Eta elkarrizketa amaitzeko nik zer nahi duzu eba esatea. Askotan gehiegitan behar bada. Jendea bere kanpoko itxurarengatik bakarrik epaitzen dugula. Barruan zer dagoen jakin gabe. Zagarrik politenak beti ez dira gozoenak izaten.